Gogoan dut aspaldi burutik ezin dut ken. Hau dena heldu zela nola esan ziguten. Egunak igaro ala galderak erantzuten. Ohartu naiz buruek zelan egin alduten. Eta bersolaritzak egiten zein entzuten, momentu hauetan zenbat eman diezaguken. Asteko umetako kuaderno zaharrak hartu ditut eta idatzi nituenak bilatu. Bideoren batzuk ere zizkiguten grabatu. Nola egiten genuen hasiala trabatu. 11 tontakeri idatzita kantatu. Zenbat urte joan diren, ta ez gara aldatu. Garaigo gorrauetan zeziega zegiltzape, berso bat idaztea opari bat litzake, da barrutik datorrena kantu sormen hitz arte, bersoak umorez jarri edo goxea zaitzake, sendagaiak albezain azkar sortu bitzate, baino bersoak ere min asko senda ditzake. Duela 25 urteko txapelketa, Maialenen kartzela lan baten grabaketa, ez dakin noizko saioko ofizio pusketa. Bersoa farizar bat jaialdi sariketa, goza ezazu luze doan hemeroteka, ETBek zerbait badauka, horixe dauka eta. Baten bat jarriko da agian nire kontra, ta esan berak ez dula inoiz bersorik bota. Ba, hau aukera ona da, azaitezen mokoka. Izan 8ko txiki bat edota izan kopla. Izan bakarka eran edo ofizioka. Baina kontu zabaltzeko, arriskua dagota. Online berso saioak ez geratzeko mehar, antolatzen dituzte astea bukatzear. Hartu eskuan trago bat eta bi pintxo ehar, bersolaririk onenak telebistetan zehar. Zuk nahi duzun postura ona zenezake ar, eta gainera sarrerarik ez da ordaindu behar. Garai hauetan bada nahikoa egoa aize, eta honekin soilik ez bazaitugu ase. Liburuak ere izan daitezke datu base, txapelketa liburuak hartu faserik fase, jarri ispilu aurrean ze pose eta ze klase, ta kantatu zugeginak balira bezalaxe. Naiz talandu teknika eta errimategi, doinurik gabe ezin da kantatu gehiegi. Doinuak badaude baina entzun dira maizegi. Proposamen bat badakart luzatua deneri. Sortu doinu berri bat ederra izan bedi.
eta nahi duenak bidal diezadalan eri. Azkeneko astetan pasada derrepente, etxeak ustu dira eta balkoiak bete. Imaginatu ezkero holtza izan liteke, bota berso bat bertatik entzun dadin desiente. Nik ez dut egin eta hortaz lotxan ninteke, baina zu ausartzen bazara polita izan daiteke. Orratx proposamenak argi zuzen ta garden, nola ez aspertzeko zerbait egin behar den. Aprobetxeatu itzazu ahaldela dena den, gutxi ez da betez gero hemengo hiru laurden. Orain etxean jardun nola etxean gauden, eta ea gutxi barru plazan elkartzen garen.